Hurrengo ariketa, bizkarraldeko muskulu zabala, dortsala. Dortsala mugimendu hau egiteaz arduratzen da. Besoa atzera botatzen du. Horretarako grabitatearen kontra jarriko gara. Hankak aldaken zabaleran kokatuko ditugu, hanka zuzen atzera eraman, oin puntak aurrera begira, eta hortik goma pisatu. Bizkarra jaitsi, lurrarekiko aliketa paraleloen jarri, eta eskua gora eraman. Ukondoko bat eman emazenu bezala. Besoa enborrari txatxita, gora eraman azkar, eta jaitsi kontrolatzen. Azkar, kontrolatuta, lehen bezala mugimendua azkar egiten dutenean bot arnasa. Kontrolatu jaitsiera, hartu arnasa, eta poliki jaitsi. Hartu arnasa, mugimendua bi besoekin batera egin dezakegu. Horretarako pisatu goma bi oinekin eta bizkarra jaitsi aliketa zuzenen, lurrarekiko paralelo. Ipurdia atzera gora eraman, belaunak pixkat tolestu, nire bizkarra lurrarekiko paralelo egoteko, eta hortik besoak luzatu eta eskua igo behar dugu bularraren altuerara ukondoko bat emanez, bi besoekin. Azkar, poliki. Azkar gora, poliki bera. Mugimendua kontrolatuz. Eta berriz, mugimendua azkar egiten dutenean bot arnasa, hartu arnasa, hartu arnasa,